zure gatiko te da. Detxe, detxe, haupa detxe pare. Eman diok eskualari, primatze zerriari beste mila urte. Gure eskuetan gaur dugu dilindan egin duzun oihua. Utzi deikuzun mezua. Naukira bertsu zale, baitere rock zale, hor garkotasuna, hots etorkizuna, bukamesten duguna. Eraman beharra itzina. Detxe, detxe, haupa detxe pare. Mendi Goizalearen antzerkia filmatuko dugu Euskaraz bizi ikasbidearentzat. Zuk, bilan eginen dituzu. Makilaia eta puskilak. Horra, jantziak eta puskilak hor daude. Apaintzaleak puskak bere lekuan ezartzen ditu. Bizkarreko zakua, kasketa, eskularruak, Eta uala. Antzerkilaria zaude. Lehenik, aurpegia apainduk behar dizut. Neki hori, Tak. Txoine? Ara. Errautsa pintzelarekin ezartzen dut. Gero, hileak urraztu behar dizkizut. Da. Bikain. Eta orain, jantziak zuzendu behar dizkizut. Kasketa. Hop. Galtzerdiak. Eta hori, ez gu behar. Bikain. Segizon edera. Denetan zari da, zikinkeria hori. Xo, beste ari da bere banaketa ikasten. Badulan. Uzen ezazue testu banatua irakurtzen. Ikusten dut. Orain, errepika haste. Badakizu testoa? Banaketa irakurria dut. Zer egin behar dut? Demagun, mendira zoala ibilaldiz, so egizu. Bide bazterrean zaude, jarririk, lagunaren beha. Ez dator. Eman dezagun, mendira noala ibilaldiz. Bide bazterrean nago jarririk, nire lagunaren zain. Ez dator? Eta gero zer? Ordulariari so egiten diozu. Kexatzen zira. Non dago mutiko hura? Eta azkenean, bakarrik zoaz. Ordulariari behatzen diot? Azkenean, kexatzen naiz? Nun dago mutiko hori? Mutiko hura. Nun dago mutiko hura? Eta azkenean, bakarrik noa. Errepika dezagun. Kasu, ekin. Nun dago mutiko hura? Laster etor dadila. Beste naz banoa. Geldi, geldi. Adierazpen gehiago eman ezazu. Non da bil mutiko hura? Lasterrekin dezala beste naz bakarrik noa. Ez da hola, laster etor dadila. Iso taulen gainean, ekin. Nun dago mutiko hura? Laster etor dadila. Beste naz banoa. Geldi, ongi da. Non dira teknikariak, soinulariak? Laukilaria? Antola ditzatela filmagailu guziak? Eta zu...